pena, pena izan da. Osasunak ondo lehiatu du, gertu izan du Espainiako kopako titulua irabazteko aukera. Berdinduta ere joan da bigarren zatian, Lucas Torrok sartutako gol ikusgarri bati esker. Baina Real Madriden bi brasildarrak, Rodrigo eta Vinicius, amesgaizto izan dira gorritxoentzat. Viniciusen jokaldi eder bat Rodrigok errematatu du, eta horixe izan da zurien bigarren gola titulua eman diena. Baina Osasuna arro egoteko moduan da, oso itxura ona eman baitu. Urrengoan, hirugarrenean beharko du bere historiako lehen titulua jasotzeko aukerak.